para ayuda y distinción institucional, ¿eh? Para el chaval, vale. Bueno, herrido Dios, herrita gaude, probatzen azteko, batos egin dako, pespe de ondoti, ziskamizka gaude ondoti, besteri gabe agora zi, azkar-azkar batean, pitzara bakoitza pina euro bali edula, eta pitzara itzuliz gero, euro bat itzultzen zaigula, gara gardoa kiru euro eta erdi eta lau euro arteko prezioa dutera, eta nola ez, edan bai, baina jare ere bai, eta jateko, orte dugu, ukondoa, amabi eurotan, saltxitza lau eurotan, eta patatak ere, pina eurotan. Eta gau, jarraian zuzenean ja, alkantzideko lagune, txarrenari bidea mango dugu, beraiek hasiko dira pixka daia azoka, bera, girotzen, gau, amabiak arteko festa dugu, eta horatik festa baino estan hasiko gau, biak jarraipen izango duela, zazpitatik hasita eta goizaldeko urdiak arte, eta larun batean nola ez, larun batean egun koto da, egun handia izango da, goizetik hasita, herri bazkaria gongo da, horrein egineako puzkarria, moto erakustaldia, arratxaldean aurtengo garagatuko frakidea, atasuna dantza taldea, aurten, gure herriko dantza taldea gero, eta marurte egiten ditunako, eta ondoren zuria martxan egitakoen aurkezpena, eta bar, eta bar, ikuste zute, egitaro betea, aurtengoan ere, atxo berfez, festa, honetan. Bestetik ez, bako, bai herri jasera ofizia amateko, zen mesu edara zirri ezu herriari. Bueno, berriz ez atea, eskerriako ez bakarik etorren ari, baizik ez, Joder urteko lana gati, hau tengo lana gati, egingo bertu dira lana, lana ingo dugu, baina zena maite du lana egitea, antxo baite, gora ere hori dagoeko. Ez egitez, ezkerrik asko, eta horrela, horrela. Bueno, mila esker, hau pa antxo, gora gu, eta horrela festarekin. 200 adultos y 50 de mil.